Gaurko lehendabiziko platera, David? Arraia. Arraia. Gaur No? rape bat egingo dugu. Itxasapoa. Itxasapo. Saltxa kanariar batekin. Mojo pikon. Mojo pikonekin. Bai, Hori deitzen da. dena. Osagaiak izango dizkizut, lehendabizi. Baratxuria, itxasapoa, piperrautza gozoa, piper txorizeroen mamia, patata, tipula, perexila, arbendola, irina, zagardo ozpina eta olibolioa. Lehendabiziko egingo duguna izango da arraia. Arraia, Plantxa markatuko Plantxan. dugu. Eta kanpora jongo gea. Bale, ba, kanpora. Prestatuko dut. Hori da. Prestatu zatia eta kanpora. Kanpora. Fresko egiten du, baina kanpora Bai, jongo gara, ezta? fresko egiten du, baina. Baina Hoi ontxantxen, parriako onduan, ondo toke hori bai. oso ondo etorriko zaigu. Hori da. Arraiarentzat. Hemen txipini, Eskatuko dut pixkat. azala pixkat kenduko dizu, azala, garbitu. Kasu honetan, buru ez dugu erabiliko, baina gordetzen duzu beste arraiura iteko eta... Bai, sopa edo Hori da, edozein ondo. kriston zaporea ona daka. Eta hartuko dugu Zati eder bat. zati eder bat. Eta plantxan erraxago egiteko egingo dugu Pixka erdian. zabaldu. Zabaldu. Hori da. Gatza pixka botako diogu. Bai, Eta guazen. Bai. Jarriko dugu. hartu ezazu olibolioa, hoxe? Bai. Hau, Eskua garbituko ditut. bai, esku garbitu, Eta guazen. zuk hartu olioa eta guazen kanpoa. Mentxe, ederki asko. Mentxe ederki asko. Bero dakagu. Olio pixkat. Mentxe. Eta ipini. Eta ipini. Honekin jarriko dugu Ondo. gainean, ondo markatzeko. Eta hogei bitartean kontu kontari, hementxe? Bai. Badugu Kontu astia, kontari, bai. hori da. Badaki aste guztian jarraitu digutenek, nundakasun jatetxea, Irunen, Irunen, Antzaran plazan, Pinar auzoaren barruan edo ondoan. Bai. Eta bueno, kontatu pixka jatetxea egunero irekita dugula asteazkenetan izan ezik. asteazkenetan egun guztia itxita. Itxita, hori da. Hori da, bai. Eta gero astean zehar eguerditan lan egiten dugu, eguneko menua, karta, pintxoak, taberna baita dakagu irekita. Bai, Eta gero aste bukaeratan ostiral egun guztian lan egiten dugu, baskariak eta fariak, eta Bai. larun batean baita baskariak eta fariak, eta igandean eguerdian irekitzen dugu. Ostiraletan oso ambiente majoa dago arratzaletan auzoan, pintxopote Pintxopote ezaguna baita ezaguna, dakaguan. bai. Ez gea gutxiago izan ginen gainea Irungo lehendabiziko auzoa jarri zula martxan pintxopotea, daramaguia 3 urte, 3 urte. eta oso ondo. Eta ostiralero. Ostiralero oso... Arratzaldeko 7:00tik aurrea. Bai, zazpiterdik inguru, ja terraza montatzen dugu, eta martxan. Eta Martxan. oso ambiente majoa da, Bai. kriston kuadrilla, gainea ostirala izatean, Bai, gurasoak aurrekin eta den ateatzen die, eta oso ondo. hori da. Eta Bai. gero aste bukaeratan, lan egiten dugu asko aste bukaerako menuarekin, Ondo. kartakin, ez gehiak Eta ezatuko. pintxoa ez egiten duzu, astero desberdina, o nola izaten da? Bai, normalean pintxopoteko pintxoa beti izaten da pintxo ikusi duzu aste honetan sukalde Eta pixkat ikusita, berexia bai, dakadala, bai. eta beti bilatzen dugu originaltasun pixka bat. Bai. Jendearekin jokoak egiten, iauterietan baita mozorrotu egiten geha. Bai. Gero Santo Tomas ospatzeko beti dugu txistorrarekin pintxo berezi bat, Bai. baina gaina Santo Tomas egunean ez dugu ematen, zati Santo Tomas egunean normalean oporretan gaude, eta orduan ostiral Santo Tomas iritsi baino lehengo aurreko ostiralean Txistorrakin egiten txistorrakin duzue, egiten zer dugu, orain dela 2 urte mini hamburguesa bat egin genuen, Hori da. aurten kroketon de txistorra gorri kanpotik Bai. gainea, eta jendeari asko gustatzen zaio, Bai. eta hori oso ambiente majoa dago, Bai. eta hori Ikusita aste honetan enolako pintxoak egin dituzun, naiz eta igual zuretzako sinpleuak izan, baina badakit hamburguesa eta esan da bezala beste pintxo desberdin horrei, seguru zure toke desberdina ematen dizula. bai, Bide gabe. auzokoak eta Irungo jendea ja pixkat ezagutzen dugu gure filosofia, ez?
Jatetxea montatu nahi izan genunean, ba, egin izan nahi genuen sukaldaritza pixkat altuxagoko jatetxe bat, pixkat jendeari ba, berdina ez ematea. Eguneko menua baita hortan ibiltzen geha, bajia, kartako bajia erabiltzen dugu eguneko menua emateko, telasko mantela, telasko servilleta, asko zaintzen ditugu detaile horiek, eta azkenian ba, pixkat diferentziatu barzea. Irungo eskin batean gaude eta jendea ara jun behar dugu astaltzea, orduan guri ezaguzteko berezitan hori da gure sukaldean ematen dugun bat puntxu hori desberdina. Bueno, jungo beha barrura, gero labean pixkat agian bukatuko dugu eta jarraituko dugu. Esan da bezala guazen barrura. Oso, ondo. Hortxe utziko dugu, azken momentutxoan sartuko dugu labera. Eta orain, plato azkenian tradizionala da. Baita plato tradizionalak azken puntxu desberdina emango diogu. Prestatuko digu patata panadera batzuk, normalak, patata fin batzuk, tipula pixkatekin. Labea erabiliko dugu. Eta olio pixkatekin gainetik. Eta laro gehian ipiniko dut? Bai. Bale, oso no. Katza pixkat. Eta olioa. Juan, zure jatetxe eta zeigea hitz egiten, eta baita ere esan behar da, ze terraza handia dakasun, eta horrek ze joko ematen dizun laneko garaian, ezta? Bai, udaberri iristen denean, udara garaian, asko erabiltzen dugu terraza, bai aperitiboak emateko, luntxak emateko, oso leku handia luzea. Eta gero, kotxik ez da pasatzen, hortako aukerako tokia. Aurrekin egoteko primeran da, eta jendea oso gustora egoten da. Gainea, beti guerditan eguzkia ematen du, orduan jendea gustora egoten da. Jarraituko dugu, eta orain egingo duguna da, izango da mojo pikon. Mojo pikon. Mojo pikon hau, nire anaiaren emaztea erakutsi zidan egiten, Tenerifekoa da. Biei gorentziak bidaltzen dio nire anaia Inigo eta nire kuñata Carlotari, zati Madrilen bizi dira, aktoreak die biek, eta handa biltzate balanean edo aldutena egiten jende guztia bezala. Orduan, Beak egunerako bizitzan aktore eta zu gaur, ezta? Hori da, ekarriko dugu Thermomixaren barra. Hori da, bai. Eta erabiliko dugu olioa. Sagardo ospina. Pixka bat. Ibaratxuri. Hau zen... Piper txorizeroen mamia. Mamia, hori da. Piper hautza. Piper hautza. Hortxe. Gozoa, kasu hontan. Gozoa hontan. Gustatuko balitzaizuke pikantea, aldatuko genuen. Hori da, bai. Perejila ez. Hau, arbendol irina. Hori da. Eta hori bestera batea esan da almendra irina. Hori da. Gaurko izen berria. Gaurko izen berria. Orduan hau, normalean, Kanaria edo Tenerife gango lekuetan mortero batekin egiten dute. Gu pixka eta aurreatzeko termomixeak erabiltzen dugu. Eta hor utziko genuke denbora asko, dena ondo nasteko, jarriko genuke atope, baina soinu gehiagi egingo dudan, ez? Pizka suabego, fini? Pizka suabego jarriko dut. Hori da, eta lasai egiteko aukera. Eta lasai utziko dugu. Bukatzeko arraia labetik ateatzen dugunean, refrito klasiko bat prestatuko dugu. Baratxuri pixka batekin. Bitarte horretan, aitatu duzu, anaia dako zela Madriden, hain bertan bizi dela, eta ze ondo, kasu honetan, esateko interneten bagaudela, nahieran, txoriene programan, eta ikusale izango duela. Ikusteko aukera, bera, zuk esan, grabatu duzula, esango diozu, aste honetan zaudela grabatzen, eta berak nahi duen momentuan, ikusteko aukera. Bai, berak eta baita beste guztiak. Bera, garai bateko, ez zegoen aukera hori, baina orain dakago aukera hori. Hori da, esan nahieran, txoriene saioan. Txoriene saioan, hori da.
Orduan, refritoa jungo bera epeltzen, Bai, eta arraia sartuko dugula bera, bai. patatak nik uste dut Egingo zian, enezkio. Bai, patata bekin da, orain arraia pixkat labera sartuko dugu. Vale. Beste pixkat hau? Bai, azken puntxua. Hau, pixkat hemen. Hori da. Zuek ez duzu? Hori da. Bai. Eta behin egingo dugu refrito klasiko spin pixka bat, Bai. refritoa, berriro bota, Ligatu eta pixka bat. ligatu pixkat perejiakin, eta Bai. enplatatu. Hori da. Dakat hemen prestatuta, mojo pikoia biberoi batean sartuta, enplatatzeko pixkato Bai, gehiago. hau izango litzake termomixetik Termomixetik aterata, hemen Bai. sartuko genuke eta plateran jartzeko primeran. Eta gero, beste egunean erabili nuen perexil olioa, Olioa. baita pixkat bizitasuna Bizitasuna emateko emateko. platerari. Olioa hoia bukatu dugu. Ondo, Eta orain, pixetiko lindat pixka gehiago emango dio. bai, emango dugu indarra, Hori da. eta aterako dugu arraia. Arraia preste egongo da. Bai, Bai. puntxuan egongo da. Puntuz burua. Hortxe, eta orain, spin pixkat, Hori da. Gainean. eta ametxurila. Eta pixka ligatuko dugu, perexila. Ni beti gustatzen zait pare bat aldiz botatzea gainetik. Bai, oan bota eta Bota berriz. eta berriz. Beira. Bai. Beti hemen perexil pixka gelditzen zaio gainean, eta hemen ja dakagu saltxa prest. Eta orduan bakarrik geldituko zitzaigun, enplatatzea. Hori da. Jarriko genuen, Behian patata batzuk. beha, patata batzuk. Aniroko nahiko. Arrai puxka. Eta saltxa. Ez gehiegi, zati gero bota behar diogu mojo pikoia Mojo eta pikoia. perrexil olio. Eta azkenian Gehiegi. Hori da. gehiegi. Gatz pixkat. Gatzlo. Eskata, hartza, ezta? Bai. Eta gero, Ze kolore bizitasun, bai. Eta hori pixkat. Eta hor. Listo. Hoxe. Hau Horko izango genuke da, prest. gaurko lehendabiziko platera. Zebolita eta zea laia. Berehala, azken ukituak esan, eta berehala daztatuko dut. Itxazapo zati bat plantxan, buelta eta buelta, eta labean bukatu. Patata eta tipula zatituta labean egin. Mojo piko saltza, piper hautza gozoa, piper txorizeroaren mamia, arbendol irina, baratxuria, oliba olioa, zagardo espina, guztiak termomizean sartu. Baratxuria, pipermina eta oliba olioarekin errefritoa egin. Patata azpian ipini, gainean itxazapoa, errefritoa bota eta perrexilaren olioa eta mojo pikonekin apaindu. Listo, eta Bai. saltzeko prest, bai. Hori da, hemen zati bat, patata zati batekin, kolore politak, gorrilla, berdia, gure ikurrinaren koloriak, hori da. Politak. Arrai hau, eharra dago. Hoxe, iz gutxian, eharra. Ezta? Bai. Mojo Fresko pikonaren freskoa eta bai, puntxu hori bai, hori da. oso gozoa da. Bai, ematen dio hor bisitasun hori. Bisitasun, bai. Eta refrituak ere eman dio, Bai. Hori da, Gure refritoa hori, bai. hori da, bai. Hori bai ona. Eta bueno, hitz egitea pixkat,
rape itxas Zapoa? zapo handi hau ekarri dan nire hornitzailea, Artia Arraindagikoa, Mikel eta bere arreba Josune. Irunen dute? Arraundegia? Bueno, beraiek irungoa da, almazena Oiartzunen dakate, Oiartzunen. baina, bueno, beraiek irungoak die, leheno Irunen zekaten, orain lekuan pixkat nobixiago batera ekarri dira. Ondo? Eta, bueno, beraiek urtean zehar arraiak hartzen diate egunero, eguneko menua gantza, eta astebukarantzako, eta gero, dakat, San Martzialetan aurten Bai. ekarri dian rodabaio bat, 10 kilo terdiko rodabaio bat, Argazkian ikusten duzuen bezala. eta izugarrizkoa, txapel gorriak inatean nintzen argazkian, Bai. zati hoi San Martzial bezperetan begira. gehiagian, bueno, ni daramat oso irundarra naiz, San Martzialak asko maite ditut. Parte hartzen duzu Parte hartzen dut, lan egiten dut, egun horretan, dena. Dena. Goizian Alardean arte? alardean atea, eguerdian baskariak ematea jun, eta gero arratzaldean buelta, Berriz. eta gero gauean jai. Hori Hori da. bai. Eta kuadriakoekin eta asko Hori ez galdu behar, Hori ez da galdu behar, danborrakin, jotzen, soinu egiten, eta hoi, eta hoi. Eta 10 kiloko erroguluekin zein zinun, zatituta, Zatituta, eta razilluak. razilloak, eta gustatzen zaigu egitea San Martzial eguneko menua, sarrera batzuk, eta gero arrai puxkatxo bat, eta Bai. gero Haragia. haragia. Eta egin genitun tako batzuk, baina kristonak ikusi nitun, mosteko, arraiz aizkorarekin eta mailu baten, zeatik, ezurra hain gogorra zen, Hain gogorra da. txuleta baten antzekoa, Bai, kriston gelatina, nik inoiz ikusi dudan Ikusi dudan produkturik, nik uste dut mai hau bezalako handia zela, handia eta zela. horrelako potoloa, ikusten da argazkian ezin dudala. Dakat, esku batean 10 kilokoa, bestea ja, badirudi txikiagoa dela, baina bestea 5 kilokoa Beste zen, 5 osea, kilokoa, baina 10 kilokoen aldamenean 5 kilokoa txikia. bai, txikia dirudi, baina hoi, eta oso arrai Hori da. freskoa, eta oso pozik nago beraiekin. Ba, hemendikan, agurtu, Agurtu beraiei, eta horixe jarraitu, holako arraia ekartzen, freskoa, ezta? hori da. Gaurko lehendabiziko platera bukatu dugu, eta bagatoz bigarrenarekin. Beste pixkatien zaion da berehala.